Jaun andreok besterik ez, mila esker zuen arretagatik. Mila aldiz agurtu nituen herritarrak telebistako leiotik era honetara. Bihar betiko orduan zuen zain izango naiz jarraitzen nuen. Gaur esango dizuet bihar Gipuzkoatik Gipuzkoak dituen erronkei eta Gipuzkoarrek dituzten erronkei erantzuteko lanean aurkituko nauzuela. Zinez esaten dizuet lana egiteko prest nauzuela. Zertarako da politika jendea zaintzeko, ez bada. Ba, jendea zaintzeko, aberastasuna banatzeko, aukera berdintasunerako, lurra zaintzeko, elkarbizitza sustatzeko, feminismotik, herri honek bere etorkizun politikoa aukeratu ahal izan dezan, pentsatzen dudalako horrek guztiak jendea libreago egingo duela. Jende librea, herri librea, nik askotan esaten dut, gurea askatasuna delako. Mila esker guztioi, mila esker nire taldeari eta aurreko taldeari niretzat ezinbestekoak izan zaretelako. Mila esker legebiltzar honetako lankide guztiei, mila esker gure jarduna jarraitzen duzuen kazetarioi, mila esker legebiltzar honetara etorri zeraten eragile guztioi bidea erakutsi diguzuelako, mila esker herritarrei egunero herri hau eraikitzen duzuelako. Mila esker guztioi eta egunon.